Astapenetan argazki kamera zurezko kasa bikoitza zen. Muturretako batean plaka sentikorra zeraman eta beste muturrean lentea. Gaur egungoak oraindik alakoxeak dira, baina ordukoak asko zere handiagoak ziren, plaka sentikorrak oso handiak ziren eta. Argazki kamerak gutxi gorabera mila sortzieun eta amabian hasi ziren garatzen. Urte hartan, William High Wallastonek lente gambil aurra zuen lehen objektiboa egin zuen. Mila sortzieun eta berrogeta amalauan, petualek angelu haundiko objektiboa aurkeztu zuen. Mila sortzieun eta iruro geian, Harrison eta Snitzerrek angelu haundiko objektiboa erantzizioten diafragma bati. Zientzialarien aurrerapenei esker dira gaur egun hain txikiak argazki kamerak. Negatiboen sentikortasuna haunditzea eta materialarinen sortzea izan ziren beste batzuen artean eragina izan zuten aurrerapenak. Urrengo urratsa objektiboen ikusmena eta fokatzeko tresnak hobetzea izan zen. Helburu hori lortzeko beira garbiagoak erabili ziren. Gero, beira horiei trataera kimiko bereziak eransten zitzaizkien. Aurrerapen mekanikoak, argazki kameren kasetan nabarmenak izan ziren, baina batez ere, pelikula mugitzeko asmatu ziren tramankuluetan nabaritu ziren. Haiei esker, negatiboa lehunago eta urratu gabe mugitu al izan zen. Opturadorea isteko eta irekitzeko tramankuluek ere aurrerapen itzela izan zuten. Ondorioz, istea eta irekitzea askoz ere zehatzagoak zirenez, esposizio denbora zehatzago neurzitekeen. Jarraian datozen ataletan ikusiko ditugun lanabezak, ezoiko toki zailetan gauza oso txikien argazkiak atera nahi ditugunerako lagungarri izango zaizkigu ikus ditzagun.